Kaixo ikasleok, gaur ikusiko ditugu irudiak eta adierazpen algebraiko baliokideak. Demagun dauzkagula horrelako irudi batzuk antzekoak direnak eta kasu honetan daukate C letraren forma. Eta gainera daude osatuta zirkuluz. Analizatzen badegu irudi hau, konturatuko bagara segida bat osatzen dutela C hauek. Eta ikusten badegu, banatu dezakegu adibidez C hau, adibidez bi zirkulo hemen, bi zirkulo hemen, eta bi zirkulo hemen behian. Hori lehenengo urratsean. Bigarren urratsean ikusten dezute dauzkagula hiru zirkulo hemen, lehen ziren bi, orain hiru. Hemen dira hiru eta lehen ziren bi. Hemen dira hiru eta lehen bi. Eta hirugarren urratsean, hemen ditugu lau zirkulo, lehen ziren hiru. Hemen lau zirkulo, hemen ziren lehen hiru, eta hemen lau zirkulo, eta hemen ziren hiru. Ikusten dugunez, egiten dute beti hemen lehenengo bi, gero hiru eta gero lau. Beraz, hor diferentzia batekoa da. Beraz, pentsa dezakegu segida bat osatzen dutela irudi hauek. Beraz, segida honen adierazpen orokorra nola izango da? Lehenengo urratsean daude bi, bigarren urratsean hiru, hirugarren urratsean lau. Beti egiten dugu urrats kopurua baino bat gehiago. Nola adierazten da hori? N letraren bitartez. N da urratsa. Nola daukagu bi hemen, bat gehiago, izango da N gehi bat. Bigarren urratsean ditugu bat gehiago, zirkulo bat gehiago. Beraz izango da N gehi bat ere bai. Hirugarren urratsean lau elementu, beraz N gehi bat gehiago direlako. Beraz, hori adieraziko dugu hemen. Daukagu N gehi bat, hemen berriro errepikatzen da gauza bera, beraz da N gehi bat, eta hemen errepikatzen da gauza bera, N gehi bat. Beraz daukagu hiru aldiz N gehi bat. N gehi N gehi N da hiru N, eta bat gehi bat da hiru. Nahi badugu orain kalkulatu zein da 20. urratsean dauden zirkulo kopurua, bakarrik egin beharko genuke, N-ren ordez 20 ordezkatu. 3 bider 20 da 60, gehi 3, beraz izango genituzke 63 zirkulo. Beste modu bat lortzeko segidaren adierazpen orokorra izango litzateke formula hau erabilita. Lehenengo elementua gehi n-ken bat bider d da diferentzia. Lehenengo urratsean daude 6 zirkulo, bigarren urratsean 9 zirkulo, hirugarren urratsean 12 zirkulo. Elementu batetik bestera daude, diferentzia da hirukoa. 9ken 6 delako 3 edo 6 gehi 3 delako 9. Beraz, lehenengo elementua formulanetan sartzen badugu 6a, gero gehi n-ken bat utzi behar da gauza bera, eta diferentzia da hirukoa, behar bider 3. Beraz, egingo duguna da parentesia kendu, 3 bider n, 3n, eta 3 bider minus bat da minus 3. Beraz, daukagu 6 gehi 3n ken 3. 3n bakarri dago n-rekin, eta gero aldagai askeak 6 ken 3 da plus 3. Beraz, atera zaigu lehengo adierazpenaren gauza bera. Beraz, bi adierazpen hauek izango dira baliokideak, berdina ematen dutelako bukaeran, parentesiak kenduta. Orain, egingo dugu gauza bera, baina
beste antolakuntza bat erabilita. Orain, hartuko ditugu adibidez hemen lau, zutabe honetan daudelako lau zirkulo, bigarren urratsean hemen daude 5 zirkulo, eta hirugarren urratsean zutabe honetan daude 6 zirkulo. Eta bakar geratzen zaigu hemen zirkulotxo bat, lehenengo urratsean, eta behian ere zirkulotxo bat. Bigarren urratsean gauza bera, 2 zirkulo hemen, eta 2 zirkulo behian. Eta hirugarren urratsean, 3 zirkulo goian, 3 zirkulo behian. Beraz, orain, ikusten dugu lehenengo urratsean pasagarela batetik laura. Bigarren urratsean, 2tik 5era. Eta hirugarren urratsean, 3tik 6era. Beraz, egin dugu urrats kopurua gehi 3. Eta hemen ez dugu aldaketarik izan. 2tik 2ra, 3tik 3ra eta batetik 1era. Beraz, adierazi behar dugu segidaren adierazpen orokorra. Beraz, nola egin dugu 3 gehiago, izango da n gehi 3. 1 gehi 3 delako 4. Beraz daukagu n gehi 3 hemen. Hemen pasagara batetik 1era. Ez da aldaketarik izan. Beraz, izango da gehi n. Hemen ere ez da aldaketarik izan, gehi n. Beraz, egiten badugu, n gehi n izango da 3n. Eta aldagai askea izango da gehi 3. Beraz, ikusten dugu, atera zaigula, lehengokoen adierazpen orokor berdina. Hau da, izango dira adierazpen hauek baliokideak ematen dutelako denek 3n gehi 3 adierazpena. Orain nahi badugu kalkulatu lehen bezala adibidez laugarren urratseko zirkulo kopurua, bakarrik ordezkatuko genuke 4 hau. 3 bider 4 dela 12, gehi 3 12. Beraz, 12 gehi 3 berdin 15 zirkulo. Hemen daukagu beste adibide bat, adibidez, daukagu H formako irudi bat, eta egingo duguna izango da, zutabe honetan daude 7 zirkulo. Eta hemen ere daude 7 zirkulo. Gauza bera hemen daude 9 zirkulo, zutabe honetan 9 zirkulo, hemen 11 6. Urratsean. Hartu dugu 4., 5. eta 6. urratsak. Eta hemen ditugu 3 zirkulo, hemen 4 zirkulo, eta hemen 5 zirkulo. Konturatzen bagara, hemen ez da aldatu asuntoa, bai aldatu da barkatu, 4. urratsetik pasagara 3 elementura. 5. urratsean 4 elementu hemen, 6. urratsean 5 elementu. Beraz, egin dugu bat gutxiago. Beraz, jarriko dugu n ken bat. Eta hemen ikusten ditugu, daukagula 4tik 7ra, 5etik 9ra eta 6tik 11ra. Hor berez ez dago konstante bat. Beraz, egin behar duguna da, honen bikoitza dela 8 ken bat 7. 5 bider 2 10, ken bat 9, 6 bider 2, 12 ken bat 11. Beraz, egin duguna izan da, urrats kopurua bider 2 ken elementu bat. Urrats guztietan. Beraz da, 2n ken bat, gehi 2n ken bat, gehi n ken bat. 2n gehi 2n gehi n da 5n. Eta minus bat ken bat da minus 3. Beraz, segidaren adierazpen orokorra izango da 5n ken 3. Formularekin ikusten dugu 4. urratsean dela 17, 5. urratsean 22 eta 6. urratsean 27. Beraz, aurkitu behar dugu lehenengo elementua, diferentzia da 5ekoa, elementu batetik bestera, beraz, 17tik, 12ra 3. elementua, 5 gutxiago 2. elementua 7, eta lehenengo elementua 5 gutxiago 2. Beraz, formula da, lehenengo elementua dela 2 gehi n ken bat utzi behar dela diferentzia 5 bider 5. Beraz, 2 gehi n ken bat bider 5, 5 bider n da 5n, 5 bider minus bat da minus 5,
eta bi hau geratzen da bakarrik. Beraz, daukagu bostene, eta gero bi ken bost dela minus iru. Beraz, adierazpen algebraiko baliokidea izango genuke. Bi adierazpen hauek, adierazpen algebraiko berdina dutel. Baliokideak dira. Eta beste antolakuntza bat, izango litzateke adibidez horrela, laugarren urratsen ikuste zute hemen iru, hemen iru, hemen iru, hemen iru, eta hemen bost. Bosgarren urratsen hemen lau zirkulo, eta 6 zirkulo, eta hemen 6garren urratsean bost zirkulo, eta 7 zirkulo. Azken batean, segidaren adierazpen orokorra zen izango litzateke, hemen egin dugu lautik irura pasagara, bostetik laura, 6tik bostera. Beraz daukagu n ken bat gutxiago. N ken bat, gehi n ken bat, gehi n ken bat, gehi n ken bat. Lau aldiz daukagulako. Eta hemen daukagu bat gehiago. Lautik bostera, bostetik 6ra eta 6tik 7ra. Beraz egin dugu n gehi bat. Egiten badugu batuketa guztia, daukagu n ken bat zenbat aldiz? Lau aldiz. Horregatik da lau bider n ken bat. Gehi n gehi bat. Beraz, kenduko dugu parentesia, lau bider n, lau n, lau bider minus bat dela minus lau, gehi n gehi bat. Beraz, lau n gehi n edo lau n gehi bat n dela bost n, eta gaiazkeak minus lau gehi bat dela minus iru. Beraz, adierazpen algebraiko baliokidea da. Zergatik aurrekoen berdinak ematen dutelako. Bale, hau da irudiak eta adierazpen algebraiko baliokidei buruz jakin behar dezutena.